Iraunkortasunari 11 begirada izena jarri dotzau gaur hemen antolatu dugun jardunaldi honi eta baita pasadan estetik eta hurrengoko bilebetara lusatuko dan programa batei. Eta programa honen helburu izango da, eskualdiek iraunkortasunarekin daukon erronkaren inguruen eta transizio sozioekologikoaren inguruen, eskualdien irekitzea espazio berri bat, horren inguruen elkarrekin ezagutza sakondu, elkarrekin hausnartu, eta zelabait, pixkat ia elkarrekin transizio guzti honein olatu hori indartzen dugu, bai? Gero, programa honek baduko beste ezaugarri bat baita, eta da, bilatzen dugula, olatu, urtero errepikatzie batetik, eta gero bestetik lankidetzan antolatzie, bai? Gure eskualdien egixe da, eragile asko da zela, ero gazela, arlo honetan lanien ari garenok, baina askotan ez da, gure alegin horrek izeten die txikitsuek, ero dispersuek, ero irismen mugatukuek, eta programa honen helburu izango da horreik apur bat lerrokatu, guztion alegin hori batu, eta elkarrek olatu, ero inpaktu, haundixo eukiko dauen ahalduntze programa bat antolatzi, bai? Aurten lehenengoko aldiz izango da narren, errepikatzeko asmoz abiatzen dugu. Gero esan bida, aurtengo programa hau lankidetzan antolatu dugula eskualdeko udaletxe guztixekin, orde, lehenengoko eskertza eta udaletxeen dako baita, eta mankomunidadien dako, eta beste hainbat eragilebe egon die gurekin eta hemen sasen danoi baita, ez da? Eskertza berez isa arrasateko udaletxiai, horrik uste dute zinegotzi bat eta hainbat teknikari, espazio hau erabiltzeko mundako aukeragatik, eta igual eskertza berezi bat, oin ikusten ez dituten arren, kulturateko langileik eta konpainia, dano dakigu, olako ekitaldi xenatzien erlelan haundixo goten dela baita, eta han ikuste ditut, zik eskerrik asko, kikezuei baita, eta hori. Olako lanak, olako gauzak ezin jein, laguntza hori barik, ez da? Gero esan bida baita, urtero errepikatuko dugun aurten gai bezala hartu dugula, larrialdi klimatiko eta transizio energetiko debagoiena, bai? Eta horren inguruen, ekintza diferentietakin osatutako programa batean antolatu dugu, tartein dagoelarik erakusketa bat, fansan hastien abiatu gauena eskoitzan, eta aramaixon dauena, eta gero herri biliko dana urtea maiera arte, debagoiena osuen, gero beste alde batetik datorren hastien eskualdeko 13 ikastetxeekin martxan daukun ikastetxe klik programa baten azkenengo eskertza eta ospakizun jai bat antolatu dugu. 13 ikastetxe ari dira azkenengo bikasturtietan euren eskola eraikinen eraginkortasun energetikoen inguruen lanien, horre eundapiko ikasle eta irakasle ari dira lan horretan fin, eta hori bepenteta jaku ospatzeko ebe badala. Ekainerako bestalde antolatu dugu, tokiko administrazioek transizio energetikoan inguruen, eukibidauen rolaren inguruko olako beste topaketatxo bat, oinaten izango dana, eta aprotxoko gobidatzeko danok, ekintza honetan parte hartzeko, eta gaurko topaketa izango da programa honen barruko ekitaldi nagusixena, bai? Eta gaur, oinazkero danok dakitzuen bezala, landuko duguna da, larrialdi klimatikoek, eragin eukitzen ari dan, eragin eukiko dauen gure eskualdien, bai? Eta horretarako ekarri ditugu, honeik 3 eta beste 4 aditu eta aritu, gai honetan ibiltzen dienak, Euskal Herriko txoko eta erakunde diferenteatetik etorri dienak, eta eskertza baita izlari danei, baina egiz esan da, gure geuke, zela betxau izetie, ez espazio bat bakarrik, aditu behien zuteko, erosagutza hori eskualdeko herritar eta eragileo jasoteko, baizik eta gure geuke hau izetie, espazio bat, aditu entzutia aparte, gure artien elkarrizketa irekitzeko, elkarri entzuteko, gure iritzisek eta proposamenak partekatzeko, eta hola, ez da? Azkenien, ahalduntzie badugu helburu, hor gutako bako txapez, bere eraldaketa txuen bideu, eta pentseta jaku, apur bat, entzuten dugun hori metabolizetie, eta, ez pixkate, horren inguruen martxan jartei importantia dela. Horregatik, gaurko ekitaldi honetan, tartekatuko ditugu islarixen hitzartziek, gure artien elkarrizketa eukializeteko beste denporatxo batzukin, bai? Eta guztiz eskertuko zuen parte hartie, azkenien funtsin hau antolatu dugulako gu eraldatzeko eta eskualdien lanien gabitzen eta sabitzien herritar eta eragileek, ez pixkat aktibazioa eta alduntze horretara erueteko. Eta, hau esan da, beste ibarik, astera goiezela, eskerrik asko da nahi hemen egotiarren, da espero du danondako aberazgarrixe eta gozagarrixetie gaurko egun hau.
Orduen oin hitza pasaukutzet dorleta elkora barrutiai, hemen dator bera, ez auketan ez dozuen handako da Debagoieneko mankomunitateko lehendakarixe, alegia, Debagoieneko tokiko administrazioa undixeneko ordezkarixe, eta ere berien Debagoieneko herri txikitsueneko alkatia, orden placer bat, dorleta, hemen egoti dezu eta zuri daitze. Hala ba. Bueno, egunon, eta ongitorri da noi, aberremen ator, azkeneko momentuen izan ztie, aspaldi esaztien, baina, ona etorteko eta la huitz botateko, eta egixazan nik zeuin moruen ona geixau berritar moruen eta ikastera nator. Orduen ez dizu, espero nigandik inungoko diskursuek 2 minutu besteik ez dutzu betoztuko, eta, da esatia batez bete, azpimarratzea pixkat Helenak esan dauen hori eta guri mankomunidade eta eskualde gisa dagokizon hori, ez? Berak esan dauen moruen, epeluzerako begira horretan pixkat eitzeko bide, modu, eta eraberritxak aztertu behar ditugu, ez? Eta iraunkortasuna, lehen hau berakin berbetan egonaz ez dakit jau, iraunkortasuna, jasangarritxasuna, bizen artien zein aukeratu bigauen, baina, aterkin hori lantzeko eta aterkin horren azpixen da zenbait erronka, faktore, eta lanildo ezberdin asko lantzeko bide berrixak aztertu behar ditugula eta aztertuko ditugula zalantzarik ez dago, ez? Azkenien hor azpixen, klima aldaketa eta bere ondoriak, biztanlearen hazkundea, populazioa, baliabide naturalak, biodiversitatea, bizikalitatea, ongizatea, eta ekonomia jasangarria honek ekartzen dauen karbono murrizketaren beharrakin, transizio energetikoa, mugikortasuna, erronka oso ondixea danak, oso potoloak danak aterkinpe berdinien, eta guk eskualde mailan erronka hauei aurre egiteko ilusioaz lanketa itzen gabitz, mankomunitate mailan ere, hauetariko batzuei, mugikortasuna, ongizatea, transizio energetikoa, eta beste zenbaiti ere aurrez aurre heldu eta gure ekarpena sendotu nahian gabitz. Pertain horretan lankidetzan lanketa hori egin eta aurrera pausuak eman nahi ditugu. Debagoian herrigintzatik lan egiten dauen talde aktibo asko dauz, eragile pribatu oso interesgarria baita, talentua zalantzarik ez, eta nik uste dut administrazioan partetik erronka honei aurre egiteko eta lanketa eta hausnarketa sakon bat egiteko ilusioa sartu ditugula proiektu desberdinak, eta komunitate osoaren parte aktiboa, gobernantza inklusiboa eta gardena sustatzea ere, badalako jasangarritxasun iraunkortasun horren oinarri. Eta horren adierazle, izen alda gaur antolatu den jardunaldi hau, ez? Azkenian oso toki desberdinetako, eragile desberdinak parte hartuko dugun jardunaldi hau. Eta, niretako lehenena dan arren, badakitzi lehenena ez dela izango, eindiela eta eingo diela, eta etortzearen eta parte aktibo izatearen, eskerrik asko. Egunon denori eta ongietorri. Beste behin iraunkortasunari 11 begirada izenburupean egun guztien zehar hemen Arrasateko kulturateko klaustroan egingo dugun jardunaldi honetara larrialdi klimatikoa eta energia trantsizioa. Seguru hemen gauden guztiok azken hilabetean behin, bitan, hirutan edo 11 aldiz entzun ditugun kontzeptuak direla, entzun bai, ulertu ere bai seguruenik, baina gure inguruan kokatu jabetu algara, klima aldaketak gure bailaran Debagoienean ere eragingo duela, eta horrek guri ere, Debagoien darroi ere, trantsizio energetikoan murgiltza eskatuko digula. Horixe da, gaurko jardunaldiaren helburua larrialdi klimatikoaren inguruan, eskualdean dagoen ezagutza indartzea. Nola? Hasteko eta behin, klima aldaketa eta Debagoiena biak 7 ikuspuntu ezberdinetatik aztertuko dituzten, horren beste 7 islariren eskutik eta horretarako gertu ditugu euren jakintza eta analiziak partekatzeko lehenengo 3 gonbidatuak Aritz Amestegik, egin du euren laburpen txiki bat, bakoitzan orden, pixka bat sakonduko dut bakoitzaren ibilbidean, batetik zuetako askorentzat aurpegi ezaguna izango dena Onintze Salazar, meteorologia espezialitatean fizikan lizentziatua, urtetan ETBko albistegietako eguraldi saioa aurkeztu eta zuzendu izan du, eta gaur egun Tegnalian egiten du lan, bere zeregin nagusia meteorologiaren komunikazioa eta divulgazioa direlarik, eta ezin aipatu gabe utzi baitere, Eusko Jaurlaritzako larrialdiei aurre egiteko eta meteorologiako zuzendaritzan aholkulari lanak ere egiten dituela.
Eta honintze Salazarrek meteorologian bezala, uraren bueltako kontuetan eskarmentu handia du baita ere, gure gaurko bigarren hizlaria izango denak. Iñaki Antigüedadek geologian doktorea eta hidrogeologian katedraduna, 1979tik Euskal Herriko Unibertsitatean ari da, ura iraunkortasunaren ardatz hartuta, irakaskuntzan eta ikerkuntzan ura eta lurraldea uztarriari lotutako gaietan jarduten du, eta azken aldian klima aldaketak ur baliabidetan izan dezaken eragin ere ari da ikertzen. Euskal Autonomia Erkidegoko uraren kontseiluko kidea, badaki zer den erakundeetan lan egitea baita ere izan ere Eusko Legebiltzarrerako, Bizkaiko Batzar Nagusietarako eta Diputatuen Kongresurako hautetxe ere izan delako. Eta gure bailarako basoak ondo baino hobeto ezagutzen ditu gaur hirugarrena izango dugun hizlariak Iñaki Etxebestek, biologian lizentziatua eta baso kudeaketa jasangarria programan doktorea, Norvegian eta Suedian ere burutu ditu ikasketak eta 40tik gora dira, bai estatuko eta baita nazioarteko kongresoetan eta biltzarretan aurkeztu dituen lanak. 2017 geroztik, Errez eta Tantai baso jabe kooperatiben eraketan ere parte hartu du. Hauek beraz, gure gaurko lehenengo hiru hizlariak eta lehenengoari emango diote hitza honintze Salazar, klima larrialdia debagoienean horixe landuko duzunazuk eta galdera zuzena nolako eraginak izango ditu gurean klima larrialdiak. Gehienek badakigula batez ere mundu mailan temperatura igotzen ari dela, ez? Hori ere nik erakutsiko dizuen nola hemengo datuekin ere hemen ere altzen ari dela ikusteko aukera daukagula. Aurrerantzean zer, mundu mailan ere badakigu temperaturak gora egingo duela eta horrek hainbeste ondorio ekarriko dituela besteak beste, muturreko egoera meteorologikoak meteorologikoen maiztasun handitu egingo dela, intentsitatea ere handituko dela, fenomeno batzuen nolabait iraupena ere luztatuko dela, nola bero boladak edo lehorteak, hori nolabait orokorrean esan da, ez? Baina beti ere tokian tokiko proiekzio klimatikoiek egitea askoz ere zailagoa da, nolabait tartean faktore askok parte hartzen dutelako, baina egia esan gauza batzuk gaur egun esan ditzakegu, ez? Eta saiatuko naiz pixka bat hoien inguruan hitz egiten, batez ere hemen zer nolako ondorioak espero ditugun. Nahi duzunean. Eskerrik asko. Basaizua sola ni jetxi ingo naiz holtzatik. Gehiago gustatzen zaidalako nolabait azalduko dizkizuedan grafikoetatik gertu goteko, ez? Itzengo dut etorkizuneko klima debagoienean, ez? Eta lehen aipatu dana, hemen ere klima aldatzen ari da eta aldatuko da. Kokatu gotezen lehenbizi, orain aldian nolabait ezateko. Hau 2023ko egoera da. Ez dakit entzun duzuen, baina 2023 izan da mundu mailan inoiz neurtu den temperaturarik altuena izan dugu. Hemen beti erabiltzen diren terminoak edo dira airearen temperaturaren anomalia edo baita ere batzutan itsasoko temperaturaren anomalia. Anomaliak esan nahi du, batez bestekotik zenbat urruntzen dan balio bat. Anomalia positiboa, gorago gongo ginateke, kolore laranjak eta gorriak azaltzen dira, eta anomalia negatiboa izango litzateke batez bestekotik behera gaudenean, hau da temperatura hotzagoak eta nolabait kolore urdinetan azaltzen dira. Klima aztertzen danean, batez ere klima aldaketa aztertzen danean, anomalia asko erabiltzen da, temperaturaren anomalia. Normalean begiratzen dana da, industria hasi baino lehenagoko egoerarekin alderatzen dugu, eta ber zelan gauden. 2023 izan da 1,45 gradu altuagoa, batez besteko temperatura. Ez dakit gogoratzen duzuen, Pariseko akordioan 2015ean ze datu edo ze marka adostu ziren, ez? Behintzat 2 gradutik ez pasatzea eta aldela 1,5 gradura ez iristea, berago geratzea, baina 2100 urterako. 2023an dagoeneko nahiko gertu gabiz. Eta 2024an zelan gabiz, nahiko, okerrago. Hemen deko zuen laranja kolorearekin 2023 ikusten duzuen ez bataz bestekotik gora, horregatik izan da urterik beroena, eta momentuz 2024 urtarria, hau da hilabete, urtea hasi danetik hilabete,
2023 baino beroagoa izaten ari da, beraz, ongi behintzat ez gabiz. Debagoienan, egia zan, olakoetan debagoienerako edo arrasaterako edo Euskal Autonomia Erkidegorako hartzen baldin baditugu batez besteko balioak oso antzekoak izango dira. Horrexegatik hemen azalduko ditudan datuak serie luzeagoa daukagulako izango da orokorrean Euskal Autonomia Erkidegorako. Hemen ere berriz ere anomalia, beraz kolore urdinak hotzagoak, kolore gorriak beroagoak. 1950 urtetik hasita eta 2023 urtera bitartean. Ondo ikusten duzu hortik, ezta? Bai. Argi eta garbi ikusten da joera, ezta? Azkenengo 30 urteetan, azkenengo 30 urteak hartuta, 21 izan dira beroagoak. Hotzagoak izan direnak ere, apur betotzagoak bai, baina ez, larregi, eta azkenengo 10 urteak, bata bestearen atzetik, guztiak beroagoak izan dira. Beraz, nolabait azkenengo urtetako joera are argiagoa da. Eta gure kasuan, ez da izan 2023 urterik beroena, baina aurrekoa bai, 2022 urtea izan zen beroena. 1,8 gradu beroagoa. Anomalia 1,8 gradukoa. Eta pentsatu dezakegu, baina balio horiek gradu bat, gradu terdi, asko da. Bataz besteko temperatura hitz egiten dugunean ez da sentitzen dugun temperatura bat, ez da benetazko temperatura bat nolabait esateko da, matematikoki erabiltzen dugun termino bat, ez? Ondo datorkigu, batez ere kliman lan egiteko, batez bestekoak ateratzea, ez? Zer esan nahi du batez besteko bat eukitzea, adibidez hemen arrasaten urteko bataz besteko temperatura esango dugu, 13 gradu ingurukoa dala, horrek esan nahi du urtean zehar, egun gehienen batez bestekoa egongo dala 13 gradu horretatik gertu. Egun gehienetan hortxe ibiliko gara. Hau da, temperaturak normalean izaten duen portaera, ez? Probabilitatea. Egun oso hotzak gutxitan izango ditugu, egun oso beroak gutxitan izango ditugu, eta egun gehienetan ibiliko gara batez besteko horren inguruan. Bai? Horregaitik, batez bestekoak, naiz eta balio txikiak izan, garrantzi handia dauka. Zergaitik? Orain gertatzen dena da, batez besteko temperatura hori igotzen ari dala. Bai, beraz, lehen nolabait aurreko kliman geneukan kurba hori eskumara mugitu da. Batez bestekoa altuagoa dalako. Horrek ze ondorio dauka? Beroa egiten duen, edo egun beroak edo egoera beroak, askoz ere gehiagotan ematen direla. Baina ez da bakarrik gertatzen ari hori, temperatura igotzen ari dala, eta beraz kurba hori eskumara mugitzen ari dala, baizik eta kurba horren forma ere aldatzen ari dala. Beraz, jaz daukagulen bezala, egun gehienak bataz bestekoaren inguruan, oso egun gutxitan oso hotza, oso egun gutxitan oso beroa, baizik eta tarteko balioak ere maizago ematen ari dira. Horregatik, hau da nolabait lehengo klima, eta oraingo kliman gertatzen ari dana, klima aldaketarekin da, kurba horrek forma hau hartzen duela. Ondorio argiak, alde batetik, egoera hotzak ez dira desagertzen. Bai, gutxiagotan gertatzen dira, baina lehen bezain bortitza gogorrak izan daitezke. Bai, egoera hotzak. Eta gero bestetik, egoera beroen aldera baldin bagoaz, begirazazue, zenbat handitu daiteken maiztasun. Hau da, egun beroen maiztasuna asko handitzen da, eta ez bakarrik hori, baizik eta orain arte, inoiz neurtutako muturreko temperatura altu horiek, hasiko garela nolabait izaten. Bai, sortzen dira nolabait muturreko balio gehiago. Eta beroak zergaitik hainbeste arduratu behar gaituen, ez? Hemen dauzkazue mundu mailan muturreko fenomeno meteorologikoen lotutako heriotzak, bai? Mundu mailan, gehienak zikloi tropikalak, urakanak eta lehorteak. Baina hortze ditugu, berobola den ondorioz, fenomeno meteorologikoak kontuan hartuta, 8% izaten da beroaren eraginez, hildakoak. Eskuman dekogu Europa, zer uste duzu gertatuko dela Europaren kasuan. Ia 80%. Beraz, Europan eta orokorrean herrialde aurreratuetan, beroa da gehien arduratu behar gaituen fenomeno izan ere beste fenomeno batzuetarako nolabait
aurreikuspenen direla eta edo nolabait babestuago gauden, naiz eta badauden ere heriotzak, baina batez ere bero boladak dira. Gutxi gora berain arte gertatu danaz mintzatu naiz, baina ikusi behar dugu zer gertatuko den, zenbat igoko dan temperatura, zenbat igo daitezkeen beraz muturreko fenomenoen maiztasuna, eta horretarako noski jakin behar dugu etorkizunean nola biziko garen, zenbat energia gastatuko dugun, ze motatako energia, hau da, jarri behar gara pentsatzenea, hemendik eta 30, 40, 50 urtetara, 100 urtetara, nola egongo dan gure atmosfera, jakiteko ze temperatura egongo dan, eta abar. Eta horretarako nik uste dut entzun duzuela agertokiak erabiltzen direla, ez? Jarri behar gara, pentsatzen, eta horrela baldin badago gure bizitza olakoa baldin bada, zer gertatu daiteke. Eta agertoki ezberdinak erabiltzen dira. Bereziki eta simpleki esan da pentsatzea, adibidez, 2100 urtean, atmosferan zenbat CO2 izango dugun. Simpleki esan da. Eta beraz, agertoki ezberdinak erabiltzen dira. Adibidez, RSP 2,6, nolabait esango genuke, baikorrena, eta horrek esan nahiko luke, kontzentrazioa orain daukaguna baino txikiagoa izango dela. Nik uste dut hori badakigula gaizki gabiltzela, ez? Tarteko batzuk daude, 0,6, eta beti ere olakoetan garrantzitsua izaten da jartzea egoerarik okerrenean. Hau da, egoerarik okerrenean zer gertatuko litzateken. Horrek ez du esan nahi, agian probableena izango denik, baina egoerarik okerrenean ezer egingo ez bagenu, eta nolabait hirukoiztuko balitz, orain daukagun CO2 kontzentrazioa, ikuiko genuke RSP 8,5. Aipatu bezala hori da, pentsatu behar da ze populazio egongo dan urte horietan, ze garapen ekonomikoa izango dugun, teknologia berrikuntzak, eta hainbat parametro kontuan hartu behar dira. Beraz, horreren nolabait ziurgabetasunak badaude, eta horrez gain gero, proiekzio klimatiko hietan ere beste ziurgabetasun batzuk, baina tira, nahiko lan egiten da eta nahiko na. Guzti hau, esan behar dut, IPCC-ek egiten duen lan handia dela, lan nazioarteko lan bada, eundaka zientzialari lanean horretan. Nik gaur azalduko dizkizuedan datuak debagoienerako, IOBek egindako lan batetik aterata daude, IOBek web orrialdean eskuragarri dituen hainbat datu eta grafikoak atera daitezke, eta joan zaitezke herriak aukeratzen, eskualdeak, probintziak eta abar. Eta IOBek erabiltzen ditu, azterketa horretarako, hartu ditu 2 agertoki ezberdin, 4,5 eta 8,5. Eta kasu horietan, mundu mailan esperoko litzateken temperaturaren igora izango litzateke. Agertoki hori kontuan hartuta, 2 gradutik gora. Eta egoerarik okerrena kontuan hartuta, 4 gradutik gora. Biak ala biak, Parisko akordiotik haratago. Goazen bada, debagoieneko datuak ikustera. Berriz ere, batez bestekoa, eta batez bestekoaren anomalia. Gogoratu, lehen aipatu dudan guzti hori. Eta hemen dauzkagu 2 agertokiak. 4,5koa eta 8,5koa. Tira, hauek normalen egiten dira 2100era begira, 2100 urtera begira, nola egongo garen. Baina nik pentsatut, 2100 urtean, gu hemen ziurrenik ez garela egongo, orduan pentsatu. Erakutsiko dizuet 2050erako zer espero den gertatzea bintzat 2 agertoki hauek kontuan hartuta. Eta horra saltzen zaigu. 4,5 agertokia hartuta, kontuan hartuta, gutxi gora bera gradu terdiko igoera egongo dala hemen ere bai. Batez besteko horretatik anomalia. Beste agertokia okerren hartuta, gutxi gora bera 2 gradukoa. Noski, lehen aipatu dut, batez besteko temperatura igotzearen ondorio zuzena izango litzateke, beroarekin erlazionatutako egoerak, noski, handitu egingo direla eta areagotu egingo direla. Hortze dauzkagu bero bolada egunak, hau da, jarraian bero bolada izateko badakizu eki behar dugula beroa ez bakarrik egunez, baizik eta gau ez ere bai, eta nolabait iraun behar duela bero horrek, ez? Berriz ere, 2050 urtea kontuan hartuta, 2 agertoki hoiekin
ikusten da, gutxi gora bera, 5 egun izango genituzkeela, agertokirik nolabait esateko baikorrenean, 4,5 horretan, eta beste kasuan 6-7 egun. Pentsazazue gaur egun ez ditugula urtero hemen bero boladak izaten. Egun bero bat bai, agian bi, baina hemen Kantauri Zuri aldean egia esan gutxiagotan gertatzen da bero bolada batean egot. Ez dakik goratzen duzuen, 2003 urteko ura bai izan zara bero bolada izugarria, 11 egun iraun zuen gainera. Baina hemen ez ditugu gaur egun behintzat urtero bero boladak. Eta hortz ikusten duzu, 5 egun edo 6-7 egun. Beraz, nik esango nuke esanguratsua dela. Lehen aipatu dugu, Europan hildako gehienak eragiten duen muturreko fenomenoa beroa dela. Goazen hemengo datuak ikustera. Hildakoak beroaren eraginez Euskal Autonomia Erkidegoan. Hau da, 2015 urtetik hasita, gainontzeko urteak eta hau azkenengo 2023 urtea. Egia esan hemen, nolabait jeitsi egiten da beroaren eraginez izandako heriotzak, pandemia garaian gendenez, batez ere beste arrazoi horrengatik dago eta beraz beroa nolabait izkutuko arrazoi bat izango litzateke. Baina, esan dezakegu 100-etik gora, 100 eta 200 pertsona hiltzen dira beroaren eraginez Euskal Autonomia Erkidegoan. Bai, hemen bi koloretan jarri dizkizu eta nolabait guztira eta bestea 75 urtetik gorakoak. Iazko datuak hartuta, 169 hildako egon ziren beroaren eraginez eta 178 75 urtetik gorakoak. Zergaitik? Beroak bi modutara eragiten du, ez? Alde batetik bero kolpeak. Eta horietan, nolabait esan dezakegu, soilik eduki behar dela kontuan egun batean zer nolako beroa egiten duen. Eta hor eduki dezakegu bero kolpe bat, baina gero, beroak ere egun luzatu egiten baldin bada beroa. Eta ez bakarrik egun ez bero egiten baldin badu, gau ez ere bero egiten baldin badu, eta ez badu freskatzen gauean, ez badu deskantzatzen gauean, orduan sortzen da beroaren estresa ditzen dana. Eta kasu horietan, alde batetik heriotzak bero bolada bukatu eta egun batzutara saltzen dira, ez da egun horretan bertan jendea hiltzen, esango du, beranduago hiltzen da jendea, baina hor badaude ere talde batzuk zaurgarriagoak direnak. Eta horiek dira alde batetik 75 urtetik gorakoak, gero aur oso txikitxoak, batez ere 4 urtetik beherakoak, eta gero gaixotasun kronikoa dituztena, batez ere bihotzeko gaixotasunak, arnasbideko gaixotasunak eta abar. Beraz, beroa bada garrantzia daukan zerbait. Beraz, nik uste dut beste hizlari batzuk horren ikuna hitz egingo dutela, baina noski, etorriko dan beroari aurre egin beharko diogu, prestatu egin beharko gara, eta behintzat gure hirietatik eta herrietatik zuaitzake moztea ez da bat ere ideia ona. Gero, beroarekin batera, badaude beste fenomeno batzuk nolabait elkarrekin datozenak. Adibidez, lehorteak ere bai, baina baita ere basozuteak. Basozuten arriskua ere, pentsatzen dugu handitu egingo dala, eta ez horiek maiztasunean, hau da, gehiagotan gertatuko direla basozutea, baizik eta basozuten nolabait ezaugarriak are arriskutsuagoak egingo dituzte kontrolatzeko garaian. Beraz, kontrolatzeko zailagoak izango dira sortuko diren basozute batzuk. Aipatu dugu dana temperaturaren inguruan, izatez hori da nolabait parametroik errezena, ez? Baita ere iragarpenetan errezagoa da iragartzea temperatura bat prezipitazioa baino. Beraz, temperaturarekin gauzak nahiko argi daude, nahiko ondo neurtu daiteke, nahiko argi ikus daiteke zer egingo duen temperatura, baina euriaren kasuan askoz ere zailagoa da. Dena den guk begiratu dugu atzera, eta gure datuekin ez dugu ikusten, Euskal Autonomia Erkidego mailan, ez dugu ikusten orain arte aldaketa nabarmenik, joerarik. Zergaitik hartzen dugulako urte osoko euri kopurua, eta hor ez dugu aldaketarik nabaritu. Ezin dugu esan euri gutxiago egiten ari denik, ez da euri gehiago egiten ari denik. Hori euri kopurua guztira hartuta. Zer gertatzen da? Ez dela bakarrik euri kopurua kontuan hartu behar, baizik eta euria nola egiten duen, euria egiteko modua. Dena den hemen proiekzioak egiten direnean, klimaren inguruan proiekzioak egiten direnean, berriz ere Iobeko datuetara etorrita, bi agertoki horietan, oso gutxi bada ere,
aurre ikusten dana da jeitsi egingo dela euri kopurua. Urte osoko euri kopurua. Euri gutxiago egingo duela. Ez da oso argia, oso esanguratsua nolabait jeitsiera hori, baina ematen du behintzat bide horretatik joango garela. Baina lehen esan dut, ez da bakarrik euri kopurua baizik eta nola egiten duen euria. Ez dakit konturatu zarete, baina nik esango nuke, gertatzen dena oraindik ere ez ditugula datuak olan joera batzuk argi azaltzen dituztenak. Ez baina, egun gehiagotan egon gaitezkela euririk gabe, eta gero euria etorten danean, askoz ere indar gehiagorekin datorrela. Ez beti, baina hasi gara nolabait horrelako egoerak nabaritzen. Baina logikoa da, airearen temperatura igotzen doan enean, bero gehiago egiten duen enean, ura errezago lurrunduko du, eta beraz aire horrek hezetasun gehiago ukitzeko gaitasuna dauka. Eta beraz sortzen diren adibidez ekaitz horietan, euri asko eta euria indar gehiagorekin botatzeko gaitasun gehiago dauka atmosfera bero horrek, ez? Eta noski, gero, trumoi ekaitzekin adibidez, beste fenomeno batzuk datoz ere, beste arrisku batzuk datoz ere elkarrekin. Kaskabarra dela, haize bolada bortitzak direla, tximistak direla, eta gero, botatzen duen euria. Beraz, guzti horrekin fenomeno gehiago datoz. Askotan guri galdetzen digute, baina fenomeno honen atzean zer, hau klima aldaketak eragin du, itsas denborale hau klima aldaketak eragin du, bero bolada hau klima aldaketaren ondorioz etorri da edo erruduna klima aldaketa da. Ezin dana esan da, zehazki ezin dugu lotu fenomeno bat, leku txiki batean gertatzen dana, denbora tarte txiki batean gertatzen dana, klima aldaketarekin. Hori ezin da zuzenean lotu. Beraz, ezin dugu inoiz erantzun. Bai, klima aldaketak eragin du. Baina zer egiten da orduan? Eta gainera azken urteetan nahiko azkar egiten diren azterketa batzuk dira, informe batzuk dira, ditzen dira atribuzio azterketak. Egiten dana da, begiratu, klima aldaketa egongo ez balitz, ze maiztasunarekin gertatuko litzateken demagun uholde hori, egoera hori, uholdea sortu duen egoera hori, eta gero begiratu gaur egun gertatzen ari den klima aldaketa honekin, ze maiztasunarekin ematen den. Eta beraz horrekin ikusten da, nolabait klima aldaketak ze eragina izan duen fenomen horren maiztasunean, eta baita intentsitatean ere. Demagun, orain arte, uholde bate sortu dezaken egoera bat gertatu daitekela 100 urtean behin. Klima aldaketaren ondorioz, 100 urtean behin gertatu beharrean, 10 urtean behin, demagun, bai? Beraz, horrekin lotu dezakegu. Esan dezakegu, ze punturaino klima aldaketak handitzen duen maiztasuna eta intentsitatea izan dugun fenomen horretan. Edozein dela. Eta badaude, gaur egun hainbeste, holako fenomeno, muturreko fenomeno bat sortzen danean, hasi dira ja azterketa hauek kaleratzen, eta hor ikusten da zenbateraino daukan garrantzia. Nik nolabait mezu positibo batekin bukatzearren, hau berriz ere anomaliak, urdinez, hotzagoak, beroagoak azken urteetan, hau guk eragin dugu. Gu izan gara, gu izaten ari gara honen ardura daukagunak, ez? Beraz, gu izan baldin bagara gai hori aldatzeko, gu ere gai izango gara, horri nolabait, geldiarazteko edo behintzat neurri batean, geldiarazteko edo aldatzeko, ez? Gaitasuna guk dugu aldatzeko, guk ere daukagu. Beraz, nik esango nuke berandu goazela, baina oraindik ez dela berandu egin. Hori izan da, eskerrik asko. Nintze Salazar, eskerrik asko, zeure hitzaldiagatik inakintiago da, zeure txanda orain, jasutik zaude prest hitz egiteko. Larrialdi klimatikoaren eraginez, zein aldaketa, ze ondorio esanguratsu aurreikusi ditzakegu eskualdeko ur sisteman, Debagoieneko ur sisteman. Eskerrik asko, argazki hori ez dut nik ipini, ez da gaurko klimakoa. Alde batetik, egunon, besterik esan baino lehen, egia esan 20 minuto dira, eta 20 minutotan ezin da esan ordu batean esan daitekena. Horretin nirea diskurso baino gehiago da, ideia, niretzat funtseskoak eta faltan bota ditudanak
eguneroko diskurso hortan, ez? Gauza batzuk, kontzeptu batzuk, urarena zerresanik ez ondo kontestualizatzeko, ez? Ondo datorkitere honintzeren atzean hitz egitea, beste batzutan ere gertatu zai, aurretik klimatologoak eta gu gero hidrologoak, ez? Azken finean hidrologoa gara klimatologo edo meteorologoen bezero, nolabait esateko, ez da? Eurek eta gauza celestialaz eta zeruaz eta hor gertatzen den, baina gero ja euri ura ailegatzen ez denean ere, baina ailegatzen denean lurrera ja hor gure esparba, horregatik dino bezeroaren, ez da. Bueno, bada hemen esaten zen, iraunkortasunari 11 begirada, eta begirada nirea zerresanik ez, uraren bidezko begirada da, 20 minutoko begirada, eta hor iraunkortasuna agertu da. Eta ni beti, nahiz eta 20 minutuko txapa izan, baina beti behintzat gauza bat argi utzi nahi dut, iraunkortasuna segurazko hemen egon ginateke egun osoan, eta igual denok ez gagoz modu berean ikusteko moduan, ez da, iraunkortasuna zer den. Baina bada gauza bat uraren ikuspegitik, esana dago, eta ni hori behintzat sinistu egiten dut, iraunkortasuna definizio batekin edo bestearekin alabeharrez euki behar dituen bost zutabe hauek dira. Energia, osasuna, ura, nekazaritza eta biodibertsitatea. Batzuk lurzoruarekin guztiz lotuta daudenak, zer esanik ez, biodibertsitatea, nekazaritza eta ura ere, eta edozein kasutan beste biak, energia eta osasuna sakuan sartuta lurraldeaz ari gara. Hau ez da nik asmatu dudan gauza bat, horretik jarri dizuet hemen GUEAF, sartzen bazarete interneten, GUEAF da bakoitzaren ura, energia, hau da biodibertsitatea, nekazaritza eta osasuna. Dira akronimo bezala eta interesantea da. Ni saiatu naiz euskeraz hori egiten eta ateratzen zait huevo, edo huebon, hor usten dut, bakoitzak eta erabaki dezala. Baina niretzat bai dela abiapuntu funtsezkoa, ura ezin da ulertu energia, osasuna, nekazaritza eta biodibertsitate gabe. Baina besteak ere ur barik, edo urik gabe. Eta ez hori bakarri, iraunkortasuna beti izan digute, ingurumena, gizartea, ekonomia, ingelesezko 3 E horiek. Baina ingelesez ere askotan ahaztu egiten da, ekonomia osasuntsua, gizarte bidezkoa eta ingurumen bizigarria, horiek eta azken finean, horien hiruron uztarketa edo bermatu egin behar dela lurralde zehatz batean. Gu hemen deba goiena edo niretzat deba goiena da deba arroa, deba ibaiaren arroa. Eta lurralde horretan uztartu behar dira 3 E hauek eta lurralde horretan uztartu behar dira huebo nahi duzuen hau. Beraz, eskualdeen garrantzia. Eskualdeen garrantzia eta hortan gara. Eta bost izan dira, bost elementu horien artean, badira batez ere 3, eta hor ni faltan botatzen dut, eta sartzen bazaret interneten mundu bat dago, nexus esaten dena, lotune edo lokarri bat, nekazaritza, energia eta ura. Hemen, binaka hartuta badira hor hartu emanak eta bien artean, ez? Enaiz hartzen horretan. Baina batzutan tristeziaz edo begiratzen dut Euskal Herrian asko hitz egiten dugula nekazaritzaz, edo lehenengo sektoreaz, asko energiaz, orain dana da energia, transizio energetikoa eta ura gutxi. Eta gutxiago oraindik 3 elementu hauen arteko, elkar ekintza horiek edo, gero gehitu osasuna eta gehitu biodibertsitatea eskema horretan. Hor nik uste dut nahiko Eta gero badira kontzeptu bi askotan erabili egiten direna, arintzea, mitigazio esate aldera, egokitzea, adaptazio esate aldera, arintzea eta dana da aldaketa, klima aldaketaren gauzak arintzea, eta hori doa, dana, edo funtzean behintzat, karbonoaren inguruan, eta hor egunero goizetik eta gaueraino hor ari gara entzuten, jaitsi egin behar direla emisioak eta baietz, eta deskarbonizatu edo karbono gabetu eta baietz. Baina badago beste kontzeptu bat horrekin batera, dala egokitzea. Gauza diferentea dira, baina txanpon bereko alde biak. Egokitzea adaptazioa da, onintzek eta aipatu dituen eszenario edo agertoki berrietara zelan egokitzen garen.
Baina egokitze horretan, izan behar da egokitze bat non egokitzen garen neurrian gauzak arintzen ere goazen. Orduan, zein da kontua, egokitzeaz ari garenean, funtza ez da karbonoa, funtza da ura. Beste modu batean esan da. Eta hau, badakit hau zuek ez daukazula estuariorik, momentuz behintzat debagoienan, baina ez dut aldatu argazkia. Orduan, arintzea karbonoa goiko partetik doa hori. Eta goiko partea, hau da, atmosferak mundu osoko herrialde guztiak edo planeta osoko mundu guztiak berdintzen ditu, berdintzen gaitu. Beraz, guk hemen egiten duguna inguruko ez badute egiten, horrek bat egiten gaitu denok. Baina adaptazioa guri ez digu ardura Euskal Herritik kanpo joan da ere herriberan zelan egokituko diren. Esan nahi dut, debagoienatik ikusita, are gutxiago Australian. Egokitzea, adaptazioa izan behar da norberaren lurraldetik. Eta lurralde guztiak ez dira berdinak. Euskal Herri barruan ere ez. Orduan, lurraldeak bereiztu egiten gaitu. Atmosferak berdindu. Atmosferari begira, gora begira, zeruari begira doa arintzearena, ondorio bezala, zer esanik ez, karbono gutxitzea lurraldean egin behar da, baina esan nahi dut, ulertu. Orduan, karbonoa hori da, ardatz, sakralizatu egiten da, eta egin behar da, baina ez bera bakarri. Ura da, nire ustez, hidrologo modura, ura da lurraldetik etorri daitezken eszenario edo joka, zelan, ni eszenario zaten dut askotan, agertoki esan duzu, ez da, agertoki berrietara modu egokian egokitzeko ura da ardatza. Eta, karo, nik uste dut, sinistetu nago, eta beti esaten dut, eta hilarte egingo dut, badauka ur gutxi daukagula batzutan lehortetan, eta bai, baina ere lehortetan ere ur gehiago daukagu ur kultura baino. Ur kultura baino. Askotan eta deba, ibaia. Badaukagu alako ikuspegi murritza urarena. Deban bagara, deba ibaia, parkatu. Ibaia beti onerako edo txarrerako, beti da arroan egiten denaren modu naturalean edo antropikoan gertatzen denaren ondorio. Uholdetan ere kausa ez da ibaia. Da, zergaitik hain harin joan euri urak, euri jasak eta gertatzen direnean, zergaitik orain lehen baino askoz ere harinago doazen errekarat, orduan, karo, guk ikusten duguna da, erreka gainezka egiten eta errudun egiten dugu ibaia, ez? Aldatu behar da txipa. Ardatza ez da ibaia da ondorio. Egin behar dena da lurraldetik aztertu ura. Ibaiak dira baldintzatuak. Lurraldea, ibai arroa kontzeptu hori, kuenka fluvial, gure kasuan deba ibaiaren arroa da gauza. Gauza komplexua, denetariko dago, ez? Orduan, gauza importante bat aipatu du honintzek esan duenean, prezipitazioak eta hemen temperaturatan ez bezala, prezipitazioetan ez dela ikusten olan tendentzia garbirik Euskal Herrian, edo gure transizio, nik uste dut Iñakik ere aipatuko duela transizio kontu hori ez da, gu gauz transizio zona baten, Bizkaiko golkoa, Gaztelako meseta, Pirineoak eta hemen ere proiezioak batzutan konplikatuagoak izaten dira, meteorologia edo klimatologia aldetik eta. Baina berak esan du, honitzek esan du, gauza badala urtean zehar metatutakoa, eta hor ez da ikusten garbi behintzat, estatistikoki esanguratzua den joera edo tendentzia bat, baina beste gauza bada, berak esan du, zelan, nola, egiten duen euri, eta ni beste gauza bat gehituko dut, noiz. Ez da berdin gerora begira prezipitazio gutxiagoak izatea udan, edo prezipitazioak gutxitzea neguan edo udazkenean. Hau da, gainezarri behar da, zer gertatu daiteken prezipitazioekin urtean zehar, urte sasoietan, eta urte sasoi hoietan zer gertatuko den temperaturekin. Niri esaten bediate temperatura batazbestekoa igo hainbeste, berak esan duen bezala, baina hidrologo batentzat funtsezkoa da jakitea ia igoera hori gertatuko den neguan, udazkenean edo udan. Ze eragina oso diferentia da, batean edo bestean, batu egiten dugunean prezipitazioa eta temperatura momentukoa, ezta?
Horregatik, guretzat, eta zerbitzu ekosistemikoak eta asko aipatzen ditu, baina askotan, horren alde, horren defentsan ari diren askok ere, ahaztu egiten dute zerbitzu ekohidrologikoak, biodibertsitateaz, askotan bete egiten dugu haua, ni neuk ere, eta askotan ahaztu egiten dugu ura funtsezko zerbitzu hidrologikoa dela. Eta ura badirudi, euritxua denez Euskal Herria, bentsa Kantauri aldea, keto parau. Orduan, uraz ari garenean, ari gara ur kantitatea, ur kalitatea, honetaz bai hitz egiten da, kutsadura bai, baina ez ur kantitateaz, eta uraren eskuragarritasuna, ura izatea espazioan, eta ura izatea denboran. Eta gure arazoa zein da, ez da hainbeste urteko batez besteko prezipitazioa da, gure udazkenak urritik hasita gerota direla, euskerak ondo esaten duen bezala gerota direla, udaren azkenak, ari dela, gogoatzen baduzu, edo datuak ikusten baduzu, ari garela udazkenaren hasieran udaren azkena dela. Eta hor, arazoak hortxe kokatzen dira urte sasoietara pasatuta. Orduan, karo, hau da gure ibai arroa, eta oso simple esan da ur balantzea oso erreza da. Simplea esan da beti ere, 20 minutuko simpletasunez. Prezipitazioa deba arroan jausten dena denbora batean zehar, banatu egiten da. Edo evapotranspiratu, edo ez. Evapotranspiratu eta bestea gu isurketa esaten duguna. Lurgainekoa, lurpekoa, akuiferoak eta, orduan, karo, zein da kontua, gu nahi badugu bermatu emariak, kaudalak izatea erabiltzeko, eta aparte usten dut, gero zer nolako ur konsumoak dauzkagun, energia konsumoak dauzkagun bitartean, eta barrez. Baina, prezipitazioa inposatuta dator. Onintzek inposatuko digu ze prezipitazio datorren. Baina baita ere ze prezipitazio eta ze evapotranspirazio. Hemen, gutxi gora bera, pentsatu, deba arroan, urtean, bataz beste, jausten denaren euri kopuruaren, nik esango nuke nire eskua zuen zutan jarrita, 140 bat edo evapotranspiratu egiten dela. Evapotranspiratu egiten da. Eta hori oso ondo datorki esate baterako Arabako jendeari. Ze hemen evapotranspiratzen dena hango euri izango da. Egun batzu pasata edo dena dela. Baina 140 badoa. Eta berez doa gehiago naturaz joan beharko lukena baino. Zergaiti gure baso politikagatik. Basoek ura konsumite egiten dute. Eta hori jende asko ahaztu egiten du. Hori txarra da, ez da txarra, ez da ona, segun. Baina kontuan hartu behar da. Batez ere, dauzkagun basolandaketen nagusitasun horretan. Eta planteatzen dugunean horren eraldaketa, horren transformazioa, biodibertsitatea, zerbitzu ekosistema, urarenak ere. Orduan, gerora begira, klima izango ditu aldaketak, ari da izaten temperaturan, prezipitazioan auskalo, aipatu da, baina uraren ikuspegitik kontua ez da bakarri prezipitazioa gehiago gutxiago ingo duen noiz, eta temperatura, eta hori askotan ere gure buru eskema hortan ez dugu lotzen temperatura eta ura, baina temperaturak badu eragina, zenbat eta honintzek esan du, zenbat eta temperatura handiago, landaretzak ur gehiago konsumituko du, baldin eta ur hori hor badago eskura. Segertatu zen orain dela 2 urteko neko lehorra izan zen 2022ko udazkena, Urdaibain, eraman zuten edo, bakizue, barkoa, ure, ez da gizen, ez hori da kudeaketaren porrotaren irudia edo argazkia, baina diozu, zer, egia esan, hain gutxi egin zuen euri garai hartan, anomalia negatiboa, gutxiago egin zuen, ohikoa baino. Baina, hala ere, euria egin zuen, baina temperaturako zondiak izan ziren. Orduan, borroka hortan, helburu gatazka hortan, zein atara zen irabazle? Landaretza. Landaretzak hartu egiten zuen, jausten zen euria apurra, lurzorutik, zein atara zen galtzaile? Ur hartuneak, kaptazioak. Inguruan dauden kaptazioak. Ze ura edo ara edo ona.
Orduan, hori ez da normalean konsideratzen, ez ur politiketan, ez da zerbitzu ekosistemikoen aldeko defentsa politiketan ere, eta kontuan hartu behar da. Eta funtsezko gauza dena, gerora begira, uraren evoluzioa nolako izangoa da, ez da bakarri klima aldaketaren ondorio izango. Esaten ari naizen lurraldearen kontzeptu eta ibai arroa eta zer horretatek abiatuta, argi eta garbi dago, badagoela beste aldaketa iturri funtsezko bat. Eta hori bai gure erabakien esku dagoena, klimarena ez bezala. Eta da lurraldearen erabileran. Lurraldean egiten diren aldaketek, batez ere baso politikek, gurean baso politikak hartzen du asko, gero beste eskala batean zemento politikak ere, zer esanik ez, gero eta zementaoago, edo zementatuago badaukagu gure lurraldea, horrek ere eragina dauka, zer esanik ez. Baina badira kausa bi, klima eta lurralde antolamendua. Eta hala ere ez dugu onartzen, edo ez dugu ikusten lurralde antolamendua ikuspegi hidrologiko batetik. Eta hori da gure erronka handi bat. Debagoienan ere, zelan egiten dugu lurralde antolatu ikuspegi hidrologiko batetik. Ez bakarri ibaia, ez. Berriro dino, ibaiak ondorio dira, eta zerbitzu hidrologikoak. Eta nik hau, debagoien arabanoa, zerbait esan behar dut, handi, dakidan gutxi hori behintzat. Eta sartzen bazarete Euskadin eta, agertzen da, badirela, hainbat estazio, hainbat kontrol sare, aforo estazioak, eta oso ondo, datu hauek funtsezkoa dira. Zein da kontua? Euskalmetekin gertatzen dena ez dela hidrologian gertatzen. Hau da, Euskalmetek baditu estazioak, meteorologikoak, eta baditu ere modu batean edo bestean hor jasotzen diren datuen tratamendua eta egunero teleberri ostean ordekogu 15 minutoko taka, urarekin ez da hori gertatzen. Badauzkagu estazioa, badaukagu sarea, baina unibertsitatean ebaduzue tesi baterako edo hartu, ez dago lanketarik. Eta hori ezin da izan afizioz egiten den zerbait. Horren, ojala, egunen baten, orain meteorekin gertatzen dena paraleloan suertatuko balitz datu hidrologikoekin. Eta gero, hemen badauzkazue oso gauza importantea. Ni ari naiz, eta honekin amaitzen dut, ni ari naiz esaten lurraldea dela egoki kudeatzen hasi behar dena biharretziko urremariei begira. Eta dizu, eta hori zelan egiten da, pausoz pauso eta zein da lehentasuna. Guretzat, eta hor gu ari gara, baina Urdaibain beste proiektu batean ari gara lanean, hau zubena da, hau da Euskaditik atarata eremu babestuen erregistroa. Hori ofiziala da. Zer da eremu babestuen erregistroa? Ur hartuneak, kaptazioak. Kaptazioak batzu dira lurgaineko, hemen euskeratu dute, baina antza subterranea eta superficial ez dago modurik euskeraz esateko, eta holan geratu dira, ezta? Baina badira kaptazioa lurpeko urenak eta lurgaineko urena. Eta orduan zein da, hauek ez dira zuena, baina ikusteko, gure ikuspegitik, hidrologiaren ikuspegitik funtsezkoa izango litzateke ganorazko hartune horiek erregistro ofizialean daudenak behar bezala babestu, eta hor, eztabaida handia daukagu, baina horren aurretik kaptazioak deklaratu edo izendatu beharko genituzke lurralde ondare estrategiko modura. Hor badaukagu fijazio bat nire ustez negatiboa dena. Egunero esaten digute, eta hau da Gipuzkoako uren konsortzioa, zein den urtegien egoera? Eta hori irratian telebistan urtegien egoera. Badirudi, bizigarela urtegiei esker. Baina badira leku asko, Debako, beheko partea, akuiferotik hartzen dutena ura. Elgoibarretik eta Debara bitartean, 25.000 persona, Izarraitz akuiferotik hartzen dute. Aldago baten bat esaten zein den akuiferoaren egoera. Gaur, ez urtegiena, eta kaptazioak. Badago fijazio bat, lehen esan dut, kalitateari asko begiratzen diogu, kantitateari ez. Baina berdin, begiratzen zaio asko uraren ikuspegitik eta, edo uraren gestioaren ikuspegitik, begiratzen zaio zer ari den gertatzen. Ibarretan, hau da, Haraneko ibarretan,
non jendea eta industria eta gehien bator, eta orduen urtegien zera dator, baina esaio kasurik egiten gero mendian gora aldapetan eta hor dauden auzo txiki edo esain txiki edo herri edo herriska edo, eta oie ez, horretik guretzat funtsezkoa da hartuneak behar bezala kudeatzea eta behar bezala guk erabili egiten dugu kontzeptu bat, hau beste proiektua, horregatik dago erdera, ez da lurralde antolamenduaren ikuspegitik zehaztu beharko genuke mapetan eta hori ondare bezala guk esaten duguna lehentasun hidrologiko eremuak. Non, espazio honetan helburua zerbitzu ekosistemikoen izenean ere helburua da zerbitzu hidrologikoa bermatzea. Eta hor, hor diskutituko dugu, baina gauza batzuk uraren ikuspegitik, kaptazioen inguruko zerroetatik, urtegien kasuan egiten den bezala, babesgune bat, babesgunea, eta horrek esan edu jabetza publikoa, batez ere, askoz ere errezagoa da publikoa denean, pribatoa denean baino, eta da, hemen esaten dena, hay que socializar la gestión adaptativa del territorio. Lurralde antolatu behar dugu modu diferentean. Eta izan behar da, batez ere, egokitze bidean, eta ura adaptazio edo egokitze horren ardatz. Eta parkatu. Eta Iñaki batetik, beste Iñaki batera, Iñaki Etxebeste, zuk biodibertsitateaz eta lehen sektoreaz hitz egingo diguzu, izan ere, ura kursistemak entzun dugu moduan, badu horretan eragina, pentsatzen du larrialdi klimatikoak hortan ere baduela bere zeresana, eta zuri ere galdera batekin emango dizute hitza. Eragin zehatz eta esanguratsuak izango ditu klima larrialdiak biodibertsitatean, zer eragin esanguratsu? Eragin zehatzak edukiko ditugu bai, aurre ikusteko, azkenean uste dut errepikatuko ditu dela kontzeptu asko, eta aurreko bien mailara eltzia zaila izango da, baina, zehatuko da. Nintzek esan dago, gaur-gaurkoz zaila da, pixkat, eragin horrek aipatzia, ez? Ematen dabitz aldaketak, aipatuko ditu batzuk, baina etorkizunera begira zelan geratuko garen, zaila da, momentua ez da egokizena. Honekin, eta azteko, eta apur bat Iñaki esan dauena lotuta, badau fenomeno bat, karbono tunelan ikusmen efektu bat zate jakona, eta oso zer ikusi handia daukela berak egin dauen lurralde ikuspuntu azterketa horretatik, ez? Klima larrialdia, askotan lotzen dugu karbono isuriekin, horrek murriztia da helburu nagusi zena, modu desberdinetan, trantsizio energetikoa da bat, baina bere horretan, mundu mailan dauzkagun arazoak askoz begeixa diez, eta lehenengo sektoria aztertzen dugunean, eta bioaniztasuna bai, ikusiko ditugu globalizazioak eta beste tendentzia batzuk ze eragin daukien, ez? Aurreratzeko, lehenengo sektorian nire iritziz, klima larrialdia ez da lehentasunezko arazo bat, burujabetza eta elikadura burujabetza da lehentasunezko kontu nagusisa. Eraginak aztertzerako orduan oso, eta debagoienan kokatuz, aztertzerako orduan, eta Iñaki behorreratu dau, trantsizio gune baten biziga, eta hori egokitzapen ahalmenerako berri hona da, guretzako. Eremu mediterraneoan ertzian biziga, eta aurreikuspen batzuk betetzen baldin badiez, gure inguruan dauzkogun espezie eta ekosistema zerbitzu horiek, onuragarri izango zasku, etorkizunean etorriko dien aldaketa horretara. Beste batzuk kontran etorriko diez. Berez, onintzeka aipatu ditun aurreikuspen batzuk, Europako ingurumen agentziatik egozten diez eremu mediterranearra, eta beste batzuk eremu atlantiarrera. Eta apur bat, Iñakikin dauen aurreikuspenai lotuta, guretzako, eta basogintza ikuspuntu batetik, ni basogintzan zelabaitz espezializatu da nire bizitza profesionala, eta ikuspuntu horretatik higadura da gai zentrala. Danok ezatzen dugu debagoiena gutxiro asko, hor dagoatzuen mapa da usle izeneko metodologia bateaz ateratzen den mapa bat, uste dut Iñaki zeuek inguruan ibirizitzela proiektu honetan, eta ikusten da zuen bezala, debagoiena osua, arrisku handiko eremua da.
Kontestu klimatiko baten jartzen baldin badugu, beste faktore bat aztertzen da asko, eta da R faktore izenekoa. Piskat ulertzeko da, euritantak zein darrekin jotzen da bien lurra. Eta horrek, esango guzku, zei igadura potentzial egon aldan puntu horreitan. Hori da, gaur egungo mapa, baina hurrengo urtetarako aurre ikusten dena, eta honintzek esan dauna lotuta, eta aldi berian, Iñaki gaipatu ditun gai batzuk lotuta, geroz eta arriskua ondixo auki behar dugu. Honek esan nahi dago, lurra galdu biogula. Eta batez be jarraitzen badau, baina aipatu dugun bezala, baso politika berdinekin, eta dauen nekazaritza apur hori, ez badugu moldatzen inpaktu honetara. Zehaztu aldera, bionistasunerako esango ditudan gauza batzuk, lehengo sektorerako aplikatzen dabe, elkarren ondoti doietz. Elkarren ondoti joan behar diez. Eta trantsizio eremu horrek eukitzeak, badauke egokitzapenakin berri on hori esan dutenan lotura bat. Eta adiberik garbiena gurean aritzak diez. Euskal Herri mailan 12 bat espezie aritz dauzko, eta oso ondo egokituta daz trantsizio eremu horretara. Arrasate bera da adibide oso on bat. Arrasaten aurkitzen ditugu 3 espezie horrek. Ezkerretik eskumera, daukugu artian osto bat, daukugu ametzan osto bat, eta daukugu aritz kandudunan osto bat. Hirurak dauke egokitzapen berezi batzuk, klima, mikroklima egoera batzutara. Eta horretik ikusten dugu artia, udalaitxeko faldetan, horretik topatu gainke, kurtze txikin amets landara batzuk, zelabait txaeta aldera amets asko, eta 3 espezie horrek gehitu, gutxiko diez aldaketan arabera. Claro, trantsizio eremu horrek, esan nahi dau, hau Euskal Herri mailan leku askotan emongo dala. Pirineotan gauzak asko aldatzen dabit, izei zuria galtzen gabit, desagartu ingo da gure eremutatik. Eta bestela, eremu mediterranear horretatik, edatuko jakuz beste sistema batzuk, eta horrekin beste arazo batzuk. Zehaztasun gehiago sartzekotan, eraginetan, ondorio zuzenak eta zeharkako ondorioak aipatzen diaz. Ondorio zuzen nagusienetariko bat da aldaketa fenologikoak espero diela. Fenologia da izaki bizidunen zikloak aztertzen dituen zelabaitzeko zientzia. Eta kasu horretan daukogu zelan 4 aritze espezien hazkuntza garaia zabaltzen da bien penintsulan ziar. Horrek, euki alditzu, ondorio positibo batzuk, karbono gehiago medatuko daude, baina mugatzen baldin bagara horra, ez dugu zelabaitzeko argazki osoa ikuseko. Ze, fenologia aldatzen da bai, bere izurritiai, bere gaixotasunai. Beste zuzeneko eragin bat ikusten gabitzena da komunitate aldaketak. Ez da espezieak aldatzea garrantzitsua da, baina bere horretan sisteman aldaketa da garrantzitsuena. Monseni aldian, Katalunian, ikertutako kontu bat ikusten duzu hor, paguan lekua hartzen dabil artia. Hau oso aldaketa gogorra da. Ez da paguan lekua hartu erdibideko espezie batek ez. Paso da zuzenean artia sartzera. Aldaketa dramatiko horrek, berakin ekarriko ditu zeharkako ondorizo larri batzuk. Eta gehienak diez ekosistema funtzionamentu horren ondorio. Aipatu diez lehortiak, eskarretan daukotzu 2002an ikusi ginen paguan aldezaharreko ostuak botatzean efektua, argazki hori ustot urbian aterata dauela. Eta gero ikusten dituguna da, batez be, eta hau gure ardura nagusi zedentariko bada, espezien behaditzailean fenologia be aldatu itzen da, eta espezien behaditzailea exotiko horrek sortzen dabe kriston kaltiak. Bestiak beste, hitz egin genke pinuen singolan inguruan. Horren fenologia aldatu inda, euren konposaketa aldatu inda, eta horri ondorioz, horri esker, egun ikusten duguna, pinuak gaixotu diezen bezala. Lehen sektorera begiratzeko orduan, eta barkatu, ni ez nago itxute hitz egitera. Lehen sektorian, esan daten bezala, niretzako klima larrialdiza ez da lehen ardura, eta segurazki ez da lehoko 10 arduretan bez. Aztertzen baldin bagaude bagoieneko lehengo sektoria, basogintzara murriztu eginke, ze gainontzeko dana, estintzio arriskuan, espaldin bado praktikamente estinto. Horri ikusten dozu ez, diez lurran erabileran azalerak. Basoak eskala dau 3 zatitxuta,
zela baitz, baratze gintzara 50 hektarea daz, baso gintzan gabitzet egiten 30.000 hektarea bueltan. Eramaten badago hau azalerara, basuak diez, zuaizutako eremuak diez, 176, solo baratze eta neguteixek batera, ez dago 1.2, 1.3 heltzen. Hau azaleran. Ustiategi kopuruan, gehienak afizionabak gare, die, ez dakit apur bat zaiatzen azeitzen, baina oso gutxi, eta gehienak abeltzantzara dedikauta daz, eta abeltzantza hobi bezala. Soilik 1.3, ustiategen soilik 1.3 da baratze zaintzara dedikauta dauena. Eta oso larrixa da, elikadura buru jabetza ikuspuntutik. Eta gero, zehatuko naz aztertzen, horrek be kliman eragin zuzena daukela. Perspektiban jarrizkero, eta Eustat oso tramposoa da, kontu honetan, sartzen baldin mazai, Leloko argazkisa da, lortu dugu igotzia ustiategi kopurua. Gezurra, baina kristona. Jartzen bozu perspektiban, azkenengo 20-30 urtetan, galdu dugu ustiategien 150 baino gehiago. Segurazki, 2022ko lehortetatik ona aztertu ezkero, ustiategi pilo bat itxin diaz, Aramaixo bertan ikusi dugu zenbat abeltzainek lana itxi da bien, gogaitu indiez. Eta gero, ikusi ditugu traktorien protestak eta beste kontu honek. Nekazaritza eta abeltzantzen egoera gaur-gaurkoz oso zaila da, eta malgarrixa baino okarra badan perspektibaten jartzia. Basogintza ez da salbuespen bat, ziurgabetasuna ikuspuntu estadistiko batetik aipatu daulen honintzek, ziurgabetasuna guk kokatzen dugu aurreikuspenak itxerako orduan. Eta basogintzak gurian badauke proxy bat, eredu bat, adibide bat, oso erresa da ulertzeko. Eta da, egurran presioan bilakaera. Hor ikusten duzuena da, zenbat ordaino izendan, intxinispinuan egurra azkenengo 30 urtetan, eta oso garbi ikusten da egoeran islada. 2000 urte inguruan, Europi paraldian, bi zikloi estratropikal gertatzen diez, presisuak bera itxen dago. 2002 inguru hortan aitortzen da gaixotasun larri bat dagoela EAEan, itxin behar da EAE bera, ezin da tratau bariko egurrak, horrek zuzenean, kriston bajadia erain zauen presisuan. Krisi ekonomiko globalak, zer esanik ez, eraikuntzak bera, eskaerak bera. Landetako Klaus ekaitza, 2009ko urtarrila maieran. 5 urtez, presisuak estankauta. Milioika metro kubiko merkatua itotzen. Basogintzak, segurazki, gurian eukidauen, momentu larrizenetarikoa. Ze larrizena etortzi hartzauen. 2018ko bueltako irudi famatu horrek, azalerazi zabian, 2014-tik, inkluso 2012-tik ikerlarixok, sasagartan ikerketan enbilan, adierazten gepitzena. Hau dator, plangintza zehatzat behar dugu, ze ziurgabetasun honi aurre itxeko, basogintza ez da letxuak sartzia, ez da urtean itxen duzun apostua, basogintza da gutxienez, 40 urtera inberrako apostuak. Zerreka esanik ez, gure basu gauzak ondo egin apostu hori gutxienez doie 100 urtetara. Orduan, ziurgabetasun horretan erabakizak hartzia, bada oso estrategikoa, eta gure iritziz, errezetan taitik, bezalago, herri mailan hartu beharreko erabakizak diaz. Bukatzeko, landetan izandako zutiak eragina izan dago azken urtetako presiotan, eta ipatzearen hori lotu zen klima egoera, muturreko klima egoera bateaz landetan, oso ezetasun gutxi egoen airian, polborin bada, landak gaur aurkoz, eta arrezan barbaridade bat. Eta horrekin egur pilo bat heldu zen merkatura. Beste klima larrialdia jartzen dugu ziurgabetasunan arrazoi nagusienetariko bat, baina bestaldean dago globalizazioa. Eta hobe adibide praktiko batekin oso errez ikusten da. Industriak orain jauen sasoi hortan, 19 mendetik aurrera, mundu mailako transportiak igo dau modu oso exagerauen. Eta horren ondorio diez, gurian aurkitzen ditugun espezien behitzaile exotiko kaltegarrien sarrera. COVID-a, bere horretan, honen ondorio da. Gure lekuan geldi egongo bagina, COVID-a zen zabalduko. Karo, hau, lehenautik ikusi ditugun kontua diez. Ezkerretan daukotzu, 80. hamarkadan, ja detektautako pinu beldarran iparraldera edatze prozesu bat. Gurian,
oso ohikoa da, ja ikustea, abenduan pinu belarra, profesionaliza, bidean. Lehen hau martxo aldian izaten zen. Aldaketa fenologiko horrek hor daz. Pinu belarran kasuan gainera, osasun arazo bat dauko batzetik. Eta horri, horre esku dauta, itxen dira zelabaki batzuk, fumigatzien kontuakin, eta horbe ez da bai da ezberdinetan sartu gink. Lehortian aipatu dau, 2002an, argazki hori ez da debagoenekua, urbasakoa da. Lehen sektorien kriston eragin aukia ben. Jendiak belarra eskatzen zauen leku danetatik. Pentsua eskatzen zauen leku danetatik, prezisuak gora itxena ben. Honek egiten dutazu gero, Ukrainiako efektua, lehen sektorien izan dela brutala, eta ondorizua da, lehen aipatu dugunez. Aramaixon, ez dakitzen bat abeltzainek, hankainabe, itxitzen dabe. Karo, honen aurrian zer, eta hor, mezu positiboak ateratzea zaila da. Gure apostua, lantalde bezala, da bioanistasunean oinarritzea gure apostu dana. Hor badau ekologian bioanistasunan segurantza deitzen den kontzeptu bat, eta oso ondo ulertzen dana. Guk arrautza dana jartzen baditzu otzara berdinean, danak galtzeko horrezkoa ondisa da. Baso baten, ikusten baditzu bi espezie horrek bete aldituzten funtzioak oso gutxi diez. Ez da redundantzia funtzionalik. Bioanistasunean gora itzen baldin badau, geroz eta espezie gehiago baldin badago, redundantzia funtzionala, hau da, batek failatzen baldin badau, beste batek leku berdina ordezkatzeko aukerak gora itzen dau. Eta honetan oinarrituta dauz ehunka estrategia berre. Agroekologia bera, kokatu gehinke zentzu honetan, gure esparruan da naturatik hurbilako basogintza, eta hori zaitzen gabitz aplikatzen gure panoramara, ez? Gure panorama da hor arregasi zen dakotzuena, horre die, geratzen dien gutxi gora bera 1.000 hektarea intxiniz zailak, eta ez da bai da normalien kokatzen da zentzu honetan, ez? Abandonua entzuten dugu askotan, beste muturrian natura itxi behar jakola lan itxen, eta hau denbora kontua da. Azkenean, klima larrialdia, honintzeka aurkeztu dagoen diagrama, azkenengo diagraman, guk sortu dugu eta sortu dugu velozidadeaten ez dela sekule emon. Azkartasun horretan dago. Eta basogintzan, azkartasuna klabia da. Denboran, 100-200 urteko kontestu horretan, kudeatuz, aurreratu geinkena, asko da. Orduan, restaurazio ekologikoa, ekosistemetan eta batez basogintzan, behar bada, denbora horretan aurreratzeko, aldaketa hori aurreratzeko. Gure kontestuan, abandonua, naturai iztia, espada zentzu, ikerketa zentzu baten, edo espada jarraipen bat itxeko, edo beste prozesu batzuk aztertzeko, ez da lehentasun bat, kudeatu beharra dago ez. Gure helburua talde bezala da, ezautzen dugun goiko eredu horretatik, zelabaitz espezie gutxiko basuak, eta dana berdin, zelabaitzeko basogintza industriala beheditzen jako. Basogintza industriala horretatik, bestelako basogintza eredu bat bezala jarri dauz, guk bestu topatzen izen bat euskera zanorazkoa. Eta hortan gabitz lanean, ez? Eta atorren lehen aipatu dugu, esfortu oso handixa eskatzen da, debagoien hau jogitan barrai eskerbe hortan lanien jarraitzen dugu, atorren hastien Eslovakiaran oso gertu sortu zelako prosilba basogintza eredu hori, naturatik hurbila dan basogintza, eta saiatzen gare hori ekartzen, eta ekarpen handixak, politxak itxen gabitz, adidez legazpin indogun lan bat, eta gure zelabaitzeko seinalia da, ez dugula basodana mosten, entresaka bitxartez ateratzen ditugu, bakanketa bitxartez ateratzen ditugu basuak, eta horrek eragin positibo desberdina dauzke. Lehengo heterogeneidadia, anistasuna gabitzek esartzen sistema horretara, eta horrek aldaketen aurrian erantzun positiboak dauzke, zelabaitzeko egokitzeko ahalmen handixo bat dauke, eta gero gabitz zelabaitz berreskuratzen beste erabilera batzuk, ez? Aretsa gurian baztertu da guztiz, 100 urtez izen da bigarren mailako espezie bat, eta ariketa honen bitartez gabitzena adierazten da zelan benetan inaldala, basogintza aktibo bat, ekoiztu aldala, neurrixan, hemengo espeziak ibiliz, ez? Karbonoai begira, badauke zelabaitzeko beste irakurketa bat, asko aztertu da, emaitzak da salde bateraro bestera. Karbono deskapitalizazioa hitz egiten da basogintzan, hor daukotzuena da pinu gorrixan 3 ziklo osorik, basogintza industrialian, ez?
Hasieran gorriz ikusten da eta negatiboan ikusten den sail hori da matarrasa baten osteko sasoia, hor arnasketa bitartez, eta beste prozesu batzuk bitartez, karbono balantzia negatiboa da, fijatzen da zerbait mueble eta abarretan, zelaitzeko produktuetan, baina balantze orokorra negatiboa da. Eta ez da, 30 bat urte berandu gara arte, pinu gorrixan kasuan, metatzen, benetan karbono hori metatzen hasten, ez? 80 urtera, hori jeitxitzen da, eta berriro negatiboa da. Karbono metaketa netua, goiko linea hori, konparatzen baldin bagau, zelaitzeko bezalako basogintza ereduekin, gutxi gorabehera berdina da. Baina sistema bezala, sartzen baldin bagitzu beste onura batzuk, adibidez, uran regulazioko kontuak, askoz be zentuzkoa da. Lortzen dugu efektu berdinak, eta, karbono metaketa horretan, basuak euki aldabian, egozten jakien lan horretan daukogu, zelaitzeko baliabide bat, ez. Lehengo sektorera bueltatu, zerobintza eta beltzantza eta nekazaritzara sartuta, oso kontrobertibo dan gai bada. Oindala 10 urte kanpuan ninguan, ikertalde batean, ekologian inguruan, eta zauen Jesu Kristoan dibizinua, nekazaritza ekologikoa eta nekazaritza konbentzionala babesten zabien pertsonekin. Eta bi taldiak, ikertaldeko bi taldiak, oso oso arduratuta zazen ingurumenakin. Neto badakigu alternatiba, bestelako alternatibek karbono emisio gutxi hau daukiela. Ze gertatzen dela, azalera, gaur-gaurko kontsumo nivelekin eta hor daugakua, eta gaurko kontsumo patroiekin, nekazaritza organikoak, beltzantza organikoak askoz be azalera handiza behar dago. Eta gainera, hor dakoatzen figurak diez, Inglaterra eta Galeseko azterketa oso sakon bat, gainera, nekazaritza organikoko produktu gehienak kanpotik ekartzen ditu. Hau da, joatia dendara eta erostia Txileko sagarre ekologiko batzuk hori ez da ekologikoa. Eta ezin dugu hori baimendu. Eta hori aldatuz gero, eta gure kontsumo patraiak aldatuz gero, hor emungo litzake benetan efektua, agroekologiatik defenditzen den efektu hori. Efektu positibo hori karbono isurketak nekazaritzanak jaiztekoena. Tono negatibora itzuliz, ero positibora, segun, hor daukatzen adiez, EAen, 5 barazki nagusisak zelan ekoiztu diazen azkenengo 20 urtetan usta diela. EAe mailara da, hau penagarriza da, labeldun tomatiak, tomatia gutxi gora bera 140 ekoizten dugu, oindala 20 urte baino. Honek aldatu beharra dauke, modu baten ero bestian, izango da katastrofikoa edo ez. Eta desaskundiak bilurrean muten dago, ikuspuntu ekonomiko eta sozial batetik, baina derrigorrezkoa izango da modu baten edo bestian. Guk asko errepikatzen dugu metafora ekonomiko hau, txakurra eta frisbeesan metafora, ze basogintzari oso ondo lotzejak, bukatzeko hau da. Basogintza, lehen esan dugu bezala, luzerako aurreikuspen horretan oso zaila da planifikatzeko. Txakur horrek, disko hori botatzerako orduan ez daki fizikaz, ez daki matematikaz, ez daki zer. Ikusten dagoena da momentu oro disko hori zelan doien eta egokitzen doie. Bere trajektoria, bere velozidadia. Geizten azten da momentuan, orduan salto itzen dago eta batzen dago diskua. Ez da kasualidadia, Europar Batasunean, lehentasuna bilakatu dela monitorizazio programak, bai Onintzek eta bai Iñakik esan da bena. Derrigorrezkoa da monitorizatzen jarraitzea, derrigorrezkoa da ikerketan jarraitzea. Eta guretzako kudeatzaile bezala, derrigorrezkoa da onain eskutik joatea. Ze orduen jakingo gau noiz salto egin. Orduen hor da gure aldarrixa, zera izan da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Iñaki, zeuri ere, gero jasoko dugu. Entzun ditugu, hainbat hausnarketa, klima aldaketarekin lotutakoak, orain baina zuen txanda ere bada, ez dakit, gaur entzundakoak, orain arte entzundakoak behintzat, Onintze Salazarrek, Iñaki Entikoedadek eta Iñaki Etxebestek esandakoen aurrean, nola kokatzen duzuen, zeuen burua ze sentimentu edo, eragin dizuen, pixa bat hau guztia entzuteak, norbaitek galderaren bat balu, kezkaren bat, hausnarketaren bat partekatzeko gogoa, esan eta emango zaio mikrofonoa. Bueno, eta Iñaki Bixak nahiko garbi utzi dabe, zuhaitzak dagoen garrantzisa ez, zuhaitzak, basua eta basogintzak. Eta, asko eskerketan dut,
inezuen azalpena eta hain garbi berbain izana. Zatik, basuek emotezko eura, lurra, karbonua hartzen dabe, oxigenoa bota, biodibertsitatea zainketan dabe, kliman beragina dako, egurra muteozkoe, pasialekua, gauza asko, baina ikusten dut ez dula defenditzen. Ondala 40 urteo, nik uste dut basogintzan ardura gehiago eguen, herri mouan, eta gaur egun onartuta mouan daku, inertzia hori, eta bai herritarrok eta bai erakundeek uste dut topikokin ibiltzen garela, horregatik eskerrak emundu zuen azalpenagatik. Zerbait gehitu nahi baduzue? Bueno, ni bai ikuste dut gauza asko dauzkagula ikasteko, ezta, sakontzeko. Eta niretzat funtsezko bat da basoa, bueno, arbolak, zuhaitzak, landaketak eta ez landaketak eta hori eta ura, euren arteko zera, ezta. Ni askotan diskurso batzuk entzun da, esan dezagun, diskurso jatorrak, ez da, biodibertsitatea, zerbitzu ekosistemikoak eta faltan botatzen dut alako sakontze bat, basoa, orokorrean esan da, basoa ura, horko zerak, ez da. Badago ni hor diapo batean, egon daipinita bazter batean, ez dut aipatu, baina hor izan dut, eta azpada gogoratzeko, eta agian hau da momentua, ez. Badago, askotan hitz egiten da, nik uste dut, premisaz gehiago evidentziaz baino. Eta nik uste dut, zoritzarrez, Euskal Herrian eta oso evidentzia zientifiko gutxi dauzkagu, hainbat galdera erantzuteko, esate baterako, zein den baso baten eragina uretan. Ze askotan hor, literatura asko dago, non agerian paratzen den basoez daukagun pertzepzio hidrologikoa askotan oso eskasa da. Eta horregatik hor, bazter batean agertu da forest hydrology esaten dena. Bada, hidrologiaren barruan, alako zer haundi bat munduan, Europan, Britainia hundian, Euskal Herrian ez, zoritzarrez dala, baso hidrologia, hau da, baso batek zer nolako eraginak dituen. Zer esanik, nienago basoen kontra, inondik inoera ere, baina bai esaten dudana da, eta lehen saiatu nahi hori esaten, kontuan hartu behar dela onerako eta txarrerako zer dakarren gure apostu lurralde gainean egiten dugun apostu bakoitzak. Eta hori dakigula erabakiak jantziak izan daitezela, eta ez premisetan oinarrituta. Apuntatu dut, Iñakik esan du, uste dut Debagoienako datuak edo izan direla, nonbaiten jarri duzu. Basoa orokorrean, baso zabalean, 176. Larreak 114. Bai, hori izan da Debagoiena edo Deba osoa edo Debagoiena, bale, horrek esan nahi du, basoa eta larre 180. Gainerakoa, zementoa, eta beste. Horren, karo, hidrologo batek hainbeste aldiz aipatzea eta esatea kontuan hartu behar da basoen eragina, da zehari gara 176. 176. Eta ni gogoratzen dut orain dela hainbat urte, alako izan zen horia arroan, bazegoen alako erakusketa ibiltaria, Gipuzkoako, bai, hangoa ere, bada, Gipuzkoako urak, ez, partzuergoa, horian ere, bai. Eta bazegoen hor, umentzako, zea, ez, horako horma irudiak, eta egon ginen, garai hartan antxe begira, goratzen dut orain, Peio Zabala eta neu. Eta egon ginen, horma irudiari erreparatzen. Eta han agertzen zen, mendiak, kristolako urtegia, euria eta zenbakiak, ez, bat, bi, eta bat, aber zer da bat, eta bat. Euria egiten du urtegiaren gainean. Gehiago egingo du kanpoan, barruan baino. Bi, eta eraman egiten da potabilizazio plantara. 3, banatu egiten da, 4, jaso egiten da, 5, araztegira.
eta uraren ziklo integrala. Eta gero, mahaian egon ginenean, Peio eta Biok askotan ibili ginen, bera gauza celestialaz, nil urtarraz eta antxe zegoen garai hartako, ez da egitzen duen, ez dut uste igual, baina garai hartako gerentea konsortzioarena. Eta nik atera nuen gaia, ez? Eta zaten, bueno, jakira ulertzeko modu bat, hombre, ulertzeko modu bat ez da esatea euria egiten duela urtegiaren gainean. Ze urtegia egiten du lurralde baten gainean, lurzoruen gainean egiten du, 176 baso, orokorrean, 114 larre. Eta hor ikusi behar da zein den larre horrek eta baso mota bakoitzak tartean sartuta landakete zer duten eragin modura uretan. Eta niri ezait berdin esatea, eragina txikia da, txikia da ez da hundia, evidentziak, ez premisa. Eta bigarren, zu bai, baina ezke hor, zure zer hortan apurba berago daukazu ur hartune bat 1000 persona jartzen du ura hor, eta edo 50 berdin da. Hori bermatu behar da, ur horren kantitatea, kalitatea bermatu behar da. Nik uste du zerbitzu ekosistemikoen barruan sartzen dela egurra ataratzea. Egurra eta nahi nukeni, barne produktu gordina, basogintzari lotua handiagoa izan. Baina beste modu batean ulertuta ekonomia, zer esanik ez da gaurko gaia. Hore, Inglaterran argi eta garbi esaten dute, eta ni saiatu naiz hori batetan euskeratzen. Zuaitz egokiak, leku egokian egoki kudeatuta. Horrek ez dauka zerrikusirik gaurko baso politikarekin. Ez dauka zerrikusirik. Ni begiratu dut hainbat aldiz baso politika gaur egunean indarrean dagoena da 94tik 2030 doana, eta ez da aldatu, 94tik ez da aldatu, begiratu zuek, ez dakit titulua zein den, baina da Jaurlaritzaren dokumentu zea, eta oso ondo, 36 urtera begira izuten, baina ez da aldatu. Ura, hitza, Biblia hortan, baso Biblia hortan, landaketa Biblia hortan, ura agertzen da, bazterretan 3 bider eta 4 bider, ez da sartzen funtzean bezala, niretzat larria da okupazioa ikusita. Eta nire galdera da, batzutan, 114 larre. Ni batzutan jartzen dut baztango zerbat, paisaia, gehien bat landak ez larreak diren. Eta askotan egiten du galdera, esango altzen dukete zuek baso falta dagoela hemen, eta beti dago baten, bai, baso falta hori dana, baso izan behar zen. Zergaiti larreek ez daukate zer hori, baso batzu daukaten bezala. Uraren ikuspegitik, leku batzutan errentagarritasun askoz ere gehiago ematen dute. Uraren ikuspegitik, kantitateari begira, udazkeneko egoerai begirari naiz. Askoz ere errentagarritasun gehiago, biodiversitatean kalte egin barik, ematen du, larre batek, baso batek baino. Baso, are gehiago, noa esaten, landaketek. Landaketek. Arbolek ura hartzen dute. Zein da landaketen tragedia, batez ere ziklo motzekoak. Batek esaten zian, eukaliptuek 12 urte pasataia ez dute apenas ura hartzen du, kabroia, baina orduan mozten duzue berria sartzeko. Horren etengabe ari zareten ponpatzen ura lurzorutik. Baina horintze dago esaten temperaturak gora doazela, eta euriak auskalo, batez ere udazkenea auskalo, horren kalkulo hori ez da egiten. Oso modu simplifikatuan egiten ditugu analizia, eta karo, gero, erabakiak ez dira bat ere ezagutzan, evidentzietan oinarrituak. Ni batzutan apropos, sartzen naiz konservazionista batzuen kontra, sartzen naiz debate hori sustatzeko, debate hori, zuaitz egokiak, inkluso egurra taratzeko, modu egokian kudeatuta eta leku egokietan, nire esaten badezu, egurra taratzeko baso edo deitu nahi duzun bezala orain, hor bai, agian bai, horrez zerraitik kaptazioa daudelako, eta hoiek gerora begira estrategikoak dira, 88, Kristolako lehortea egon zen. Ni orduan zoritxarrez Bilbon bizi nintzen. Auzo baten, egia da, bazterrean, baina Bilbon. Esateko, orain landa eremu batean bizi naiz. Urte oso bat egin genuen, hemen ez dakit, urte oso bat egin genuen
egunero, gauero, 12 orduko ur murrizketekin. Bilbon, Zadorra, Gisajoa. Hau da, urtegia hor daude, nien noa atxera botatzen, zerresanik ez, hor daude. Baina egokitze bide hortan, datorrenari edo etorri daitekenari begira, eman diezaiogun garrantzia beste iturri batzuei. Horregatik apropos jarri dut, urkulu da. Egunero esaten dute, eguneko ez dakizen bat, eta akuiferoak, zer egoera, erresa da ematea ere datu bat, eta kaptazioak, lehenguan batek esan zidan eta partxorgoa ari dela, bada espada, berriro martzan edo konsideratzen behintzat, hor zoraluze inguruko antzinean utzitako kaptazio batzuk berriro martxan jartzen. Nitzat oso importantea da hori. Kontu ez da kaptazioen atomizazioa, inondik inora. Baina bai diversifikazioa. Diversifikazioa ona da edo zertarako. Baita ere ur iturri diferenteak izateko. Baina horretarako puntu bakoitza estrategiko ondare bezala hartua. Euki behar duzu, udala, jaurlaritzak, urra agentziak eta behartuta hori errespetatzen, horretakarren lehentasun hidrologikoko eremuak izendatut, hemen ezin da edo zer gauza egin. Hori inon, baina gauza batzuk horri igual bai, hemen ez. Gauzak eta territorializatu egin behar dira, mapa batein gainean ipini behar dira. Horregatik, portzentajeak, paroan dagoenak ere berdin kobratzen du zerari begira da, batazbesteko soldata. Hori, honitze jarri duen kurba hori ez da, taka, denetariko dago Getsemaniren hortuan ez da. Horren, garrantzi gehiago eman behar diogu lurraldeari uraren ikuspegitik, adaptazioaren ikuspegitik. Eta hor desafio handia, erronka handia daukagu, baso inguruan, larreak eta bakoitzari berea. Osatziarren, Iñakik esan dagoena bitartean. Gainera, karbono ustuleku kontzeptua gehitzen baldin badutzau, larriak, edo zelabitxeko mendiko larriak, die dauzkogun ustuleku handizenak. Eta hau jende askoi kontra esan nahi dutzen jako. Ondo gestionatutako larriak, izan aldiez, karbono gordailu oso ondizak. Eta hori alde batetik, hori kontzeptu bat, gehitzeko, hor. Gero sartu behinke ez da behaetan. Bigarrena, zalantza barik diez bertako basoz osatutako ekosistema egonkortuak, hor dinamiketan sartzen garelako. Eta ez da berdina jarraitu, zeinaki Katalunian oso kontrobertidua izan dago, gain euri gehiago jasa daue, eta pixka baretu da, ez da. Baina hileetan, generalitatetik, proposatzen zen basoak asko murriztia, uran daukaten eraginegatik. Eta, karo, segituan piztu zen ez da bai da. Lurralde ikuspuntu bertatik bebai, esate bagoienan prest egon bergara, 1,76 hori, geiztia behar bada 1,40. Ze behar dugu buru jabetza, elikadura buru jabetza bat. Behar dugu beste moduko ekoizpen eredu bat. Eta hortako prest egon bergara. Diskursiboki, esatea, baso azalera murriztu behar dela, azkenengo 30-40 urtetan, batez be jaurlaritzatik jaso dugun mezua izan denean Euskadi da Europako eremu basotunetarikoa, Finlandiaren ostean. Hori ez da berri on bat. Berri txar bat datorratzetik, bai uran gestionotik, baina bai elikadura buru jabetzatik. Bai, nik galdetu nahi neuen, alde batera entzuten duz, ur kopuru, euri kopurua, antzera egiten da. Ja, baina zelan botatzen dago, ez horra ipatu duzu, euri xago egiten dago moduan, da normalian gutxi eutan, baina zakarra. Horrek zer egin dauka batzen da moduan akuiferotara ur hori, azkarra doia itxasora, ez? Apur bat horren azalpena zela baita, ez? Azalpen hori ez da erreza, beharko nuke arbela eta horregon da eskematxo bat, ez? Baina zu begiratzen baduzu, zubaitz bat berdin da zuaitz mota eta sustraiak eta lurzorua eta bekoa. Horren, 11 prozesu gertatzen dira. Ez dago
horregatik lehen premisa eta evidentzia desberdintu danean, ez? Leku batean balio duenak agian ez du beste leku batean ezera. Baina begira, hor askotan esaten da, eta orain dela gutxi irakurri ez, ikusi nuen alako bideo zer bat, eta batek esaten zuen. Ez daukazuela euri nahikorik herrian, sortu baso bat eta denborarekin euria ekarriko du. Eta guztia. Claro, ze gertatzen da, garai batean eta fijatzen bazarete non dauden munduko basorik zabalenak, Amazonia eta horren modukoa, tropikoetan. Non egiten du euri gehiago? Tropikoetan. Orduan, baten batzuk interpretatu zuten eta oraindik eta askok eta edaten dute, esateko, enaguraren ikuspegitik orain. Hori hartzen, eta esaten zuten, karo, zergaiti dago hainbeste euri baso handiak eta diren lekuetan, basoek ekartzen dutelako, bueno, ala alderantziz da. Euri asko dago beste sistema klimatiko, ozeaniko, lurtarra eta horren ondorio. Hombre, askotan jendeak eta adierazteko ze garrantzia duen, ez dakin ongo baso bate jartzen du Amazonaz, edo Amazonia esaten den bezala, ez da? Dio, parkatu, hor badago eskala, leku batean balio duena ez da beste leku batean balio. Kontua da, euria egiten duenean hori lurzorura dator, bai? Eta zuaitzek nik ez dut inor ikusi, ni tomateak eta noiz edo noiz botatzen dutura. Batez ere, segun zelan datorren da. Baina arbolak baditut, gutxi batzuk eta inoiz ez duzu ikusiko persona bat mangerarekin zea botatzen. Ere gero eta handiagoa dira, ura hartzen dute, ur berdea esaten den hori, ez, bale, ura hartzen dute. Karo, baina hartzen duten ura, hor hartuta ez doa beste leku batera, ez doa lurpera, edo gutxiago. Hori txarra da, berri odinut, ez da ora txarra. Akuiferoaren putada da goia landaretza egotea. Landaretzari berdin zaio behan zer dagoen, lurzoroa dagoen bitartean. Zeberak handik hartzen du. Orduen hor, badago kontzeptu bat ingelesez edo hor, zerbitzu ekosistemikoen mundu hortan eta dela trade-off edo esatea ber. Batzutan onerako dena gauza baterako, txarra da beste gauza baterako, eta guk esaten dugu, evidentzietan oinarrituta, kontua da, gure evidentziak Euskal Herrian gaur-gaurkoz txikiak direla. Ari gara pila bat leku monitorizatzen, baina hori ez da arratzalde bateko kontua, behar dira datuak, ez da? Baina lagur esaliteke, zenbat eta zuaitz batek karbono gehiago xurgatu edo baitu, orduan eta ur gehiago konsumitu, horretarako. Hor dago, guk esaten dugu helburu gatazka, nahi baduzu ura sortu, agian hori ez dator ondo karbono gehiago zurgatzeko. Hori, kontua ez da, askotan jendea pentsatzen du badagoela lur erabilera zehatz bat, hektarea bakoitzean edo hektarea batean denetariko zerbitzu ekosistemikoak emango dituena. Hori gezurra da. Helburua, ez da hori, helburua da ibai arro batean zerbitzu ekosistemiko hidrologikoa barne egotea. Baina leku batzutan lehentasuna da, ez da egin izan, esaten bat karbono finkatzea, eta beste leku batzutan da hori baino gehiago ura ematea. Beheko akuiferoari, ze kontua ez da ura eman eta harin batean itsasora ez. Horregatik ulertu behar da zer den lurzorua, zoritzarrez lurzorua da lurralde antolamenduaren gaixorik abandonatuna, Iñakik aipatu du zoru galera, hori ez da tragediatek hartzen zorua galtzea, horretarako tragedia modura, galtze modura, konsideratzeko galera modura, aurretik lurzorua aktibo modura konsideratu beharko zen. Eta ez duzu galera modura sentitzen, berez balioa ez daukan zerbait. Horren hemen, dana da zer egiten den lurzoruaren gaina, baina lurzorua bera nahiko abandonatuta daukagu, eta itzelezko garrantzi hidrologikoa dauka. Lurzoruak agintzen du euri datorren hori, ze parte bapotranspiratu, ze parte harin baten errekara, eta ze parte sartu, eta 3-4 hilabete beranduago bermatu ura kaptaziotan. Kantitatean. Eta hori da mundu bat, mundu oso ez ezaguna. Horretan 12 ordu egunean eta 8 ordu gabaz ari gareno oso zaila egiten zaigu, 20 minutotan esatea, zelan sinestarazi zer ari den gertatzen. Baina bentsat dio, ez egin lo lasai gaur, ez egin lo lasai, gauzak bere neurrian. Eta helburua ez da hektarea bat, da lur erabileren mosaiko bat eta bermatzea lurralde baten zerbitzu guztiak. Baina ez hektarea bakoitzean, helburu gatazka.
Basoa bai, larreak be bai, landaketak be bai, baina ez gaur egun dauzkagunak edo dauzkagun modukoa. Eta hori dira tragediarik handiena. Baso politika hortan, uraren ikuspegitik. Hornik beste nolabait ikuspuntu batetik zerbait gehiago gehitzearren, euria ezberdin egitearen beste ondorio bat, nolabait esateko, agian hildakoen kasuan ez litzateke, edo, handitu daiteke, baina batez ere kalte ekonomikoak ere handiagoak izan daitezke, zergaitik. Euria ezberdin egiten baldin badu, denboraldi luzeago gongo gara euririk gabe, lehorrago dana eta nolabait gero euri asko baldin badator, indar handiarekin baldin badator, ez dago nolabait gaitasun nahiko horik gero guzti hori lurrak edo ondo hartzeko. Eta beraz horren aurrean ere nolabait prestatu beharko gara. Hau da, beroari aurre egin behar baldin badiogu, baita ere uholde arrisku handiagoari aurre egin beharko diogu. Eta orain arte, herri asko nolabait sortu dira, eta ez soilik itsasotik gertu, baizik eta gero herri asko sortu dira ibai eta erreketatik gertu, ez? Eta esan dugu lehen, klima aldaketarekin gertatzen ari dana da muturreko egoeren maiztasun handitzen ari dela, beraz, lehen, egoera bat 500 urtean behin gertatzen baldin bazan, edo 100 urtean behin gertatzen baldin bazan, orain maizago gertatu daiteke, eta beraz, nolabait toki batzuk gehiagotan egingo du gainezka urak toki horietan, eta hori ere kontuan hartu beharrako zerbait da, ez? Europan ez dakit duela urte gutxi batzuk egon ziren kriston uholdeak, eta gero ikusi zen nola meandroa hortik pasatzen zen, erreka hortik pasatzen zen, eta hor ere ekitzen baldin badugu gero kalte materialak ere oso handiak izan daitezke. Beraz, alde hortatik ere eurian nola egiten duen arabera, hor ere aldaketak egin beharko dira, arrisku hori ere badagoelako, handitzen dalako. Bai. Gauza pixkate lurreratoagoa. Bizikletan nahiko ibili izan naiz aurratatzera, hemen daukagu kanpazar. Bai, betik elorrio bidea, bai, kanpazarrigo, da elorria jetxi. Hemen kanpazar bidean zeuden bi itxurri. Bata, bertan kanpazarreko etxea baino 40 metro beratsuago, zeuden, esan dut, eza? Beste bat zegoen hemen orain bide berria elkartuta hor metalura zegoen, ur metala. Bietan egote zane, larra, eta oin ez bata ez bestea ez dago. Da gero beste bat dago jetxieran kanpazarretik elorri zorantza, bide erdian edo dago beste itxurri bat zegoen, dago ez zegoen. Oso hona zan gainera, igotzerakoan erdian gelditzen nintzen, orain poakar bezalako fenomenoa bizikletan, eta orduen erdian gelditu, ur fresko darra edan, eta berriro hartu goratza igotzeko. Hor, itxurri horretan, lehengotan zegoen, mendian larra baino gehiago zen, mendi dibertsifikatua, espinurik ez eukalitruik ez ebez. Eta urte guztian ematen zuen urarek. Itxurri bat, holan, revuelta baten egin da, kamionero piloa gelditzen zen, da bizikleta duena noski. Gero jarri zituzten pinuak. Da, pinuakin, udan agortu egiten zen, da neguan ura aukitzen zuen. Da, uda, azkenengotan, zelengotan oino ura aukitzen zuen apurtxu bet, itxugina pizkatu aukitzen zuen, pinuakin ura aukitzen zuen. Gero jarri zituzten eukalitoak, da oin, ez uda, ez negu, ez dagin noiz, ez dago horik. Eragina garbia da, eukalitoak askor gehiago txupatzen du, edo uste dut horretan nago, bai, Iñaki, jeso egin gauzu, eta baita ere, pinuak ere bai eskatzen du, eta orduan noizean behin, asko txupatzen du, baina eukalitoak oraindik askor gehiago. Guztioa da, ez dagoela itxurririk, hemendik, elorri zoraino, ez dago itxurririk oinez doan entzentzako, edo bizikletan joaten direnentzako, zen ia gero eta gutxio biltzen ez, banabil. Eragina. Labur esan da, iturri esaten dugunean, era askotako iturria daude. Kasuistika asko dago zen. Ni batzu, hau desagertu da, eta etorri egite. Labur esan da, beti ere. Iturri bat sikatu egin daiteke, lehortu egin daiteke, simple esan da bi arrazoien gatik. Bata da,
horren gainean zerbait gertatu dela, eta izan daiteke ni bakion ari naiz lanean, eta nik uste dut eukaliptua bakion asmatu zutela, orain dela hainbat hamarkada, eta jendeak esan egiten du, ni baneukan hori iturri bat eta behientzako eta ez da egizet, eta ni tontoalako eta orain dela hainbat hamarkada eukaliptuak neure terrenuan neukipini, eta neure iturria agortu. Horein ikasi dut, 40 urte pasata. Hori izan daiteke arrazoi bat, hau da, goiko arrazoiak. Izan daitekela evapotranspirazio asko igoten delako, gainean onitzek esan duena, gero eta denbora gehiago bada euria egin barik, landaretza denbora baten ez du sentituko, zehartzen du ura lurzorutik, baina gau, ze gertatzen da, urrengo txaparrada daterrenean berriro erreserba hori bete, eta badauka beste terte baterako. Baina beheko iturria, ur horren infiltrazio edo perkolazioaren esperoan dagoena, ez da gertatuko, ez da etorriko ur hori zergaiti, ze euria egiten duenean lurzoruaren gainean egiten du. Horrek esan nahi du, eta honek Peio Zabalak eta esaten zuen baserritar bati entzun da, eta ni asko erabili izan dut hori klasean ere, berak ez du, lurzoruak dira euri urentzako pausaleku. Hor geratzen dira denbora baten, eta baldintza batzu beteta, behin ezetasun puntu bat egon, orduen ura segitzen du bere bidoa, eta helduko da putzura, helduko da kaptaziora denbora pasata. Baina, karo, horretarako euki behar da gutxienezko ezetasun bat lurzoruan. Ze gertatzen da gero eta egun lehorragoa badatoz. Urrengo txaparrada datorrenean, zelan topatuko duen ezetasun gutxiko lurzoru bat, hor geratuko da ur hori betetzen, eta ondoko zuaitzak, berdin da zein, hor egongo da ura hartzen, baina askoz ere gehiago kostatuko da ezetasun goreneko puntu hortara heldu non ura hasten den jaisten. Eta horrek ekarri dezake hainbat urbegi, hainbat iturburu lehortzea. Eta gero dago, ja, serioa direnean, hau da, emaria handikoak izan direnean, oie, ja ez datoz lurzorutik, oie, da akuifero patetik. Eta ze gertatzen da, derrepentean, egin baten batek erabaki badu kristolako tunela egitea, tunelak azken finean zer dira drainatze bideak. Eta orduan, akuifero horretako, zea, ur guk azal freatikoa da. Hor jaitsi egiten da eta geratzen da kanpo. Eta hori gertatu da, esate baterako, abiadura handiko trenaren obrekin, hainbat eta hainbat lekutan. Batzuek erabaki edo batzuek aparte utzita beste eztabaida, trazabidea edo nondi pasa induten mapa baten gainean, erliebea eta geologia kontuan hartu gabe. Eta gero derrepente, otia, ura dago, tontua zara, beti alabakarri gau. Klaro ura dagoela, baina hori begibistan dago, karo baina ja, erabakita dago emeti pasatuko dela, eta noreta, horko, zean da, kanpantzar, bueno, udala itxazpitik, eta ura dago, ingeniero lakoak. Zan edut, kasuistik asko dago, baina azkenean da, ez dugula kontuan hartzen, gure erabakiak ez direla jantziak, ez direla ezagutzan oinarrituak, askotan premisetan, premisa faltzuak askotan.